kontzertu ekazta, atope. Giran, bete-betean, sartuta. Ondo, gu hortxe gabiz, gure ritmora, pantomima diskoa, bueno, guen guru honetan orkestuten ibili gara, kontzertu batzuk emoten, eta, bueno, ondo, posik, bai. Ba, gure esperientzia Bartzelonan be, itxela izin zan, ez? Ba, BBK Live-en esperientzia, ba, ederto, primera. Ba, bueno, bai, soaz jote oso kontzertu zauze beste grupo handi batzun artean. Akortan zara, zan egon ginen BBK Live-en? Bai. Bai? Artun gira eta zan egon godire. Bo. Bo, gustura eta biztana sorpresa izan zen bukaeran, oraindik sorpresa handiago izaitea sarri hori, eta gaur hemen izaitea festivaluntan, BBK Live-en, eta hor presentatzeko bai Jonen diskako abestiak eta ere hor Bandenleiari esker grabatuko dugun diska berri hori. Bandenleiako 8. edizioan parte hartu. Aurtengo irabazleak Bilbao BBK Live eta Bartzelonako Euskal Herria Sona jaialdietan joko du eta disko bat ekoiztuko du.